Euskal Herria Bilduk Errusiak buruturiko eraso militarra gogorki salatu nahi du eta berehala bertan bera usteko eskatu. Azken asteetako tentsioen igoerak eta eraso militar honek ez dio mesede inori egiten. Euskal Herria Bildutik berriro ere esaten dugu horrelako gatazka konpontzeko esparrua nazio batuen gutuna dela. Beti ere bide baketsu eta diplomatikoen bidez. Euskal Herria Bilduk berriro ere dei egiten die eragile guztiei gerra ekiditeko egin beharreko guztiak egin ditzaten.